Kontsumoko gatazkak konpontzeko arazoak? Honako hauek dira bideak. Adizkidantzazkoa, akordio bat lortzea, saltokian bertan. Erreklamazio orriak. Nahitazkoa da, saltoki guztiek orri hauek edukitzea. Eta, eskatzen dituzunean, zuri ematea. Entrega ezazu Kontsumobiden eta bitartekotza egingo du zure gatazkan. Kontsumoko arbitrajea. Administrazio bide azkarra eta doakoa da. Hartzen den erabakia nahita ez bete beharrekoa da. Judiziala. Arbitrajera jotzen ez baduzu, aukera hau bakarrik geratuko litzaizuke. Hurrengo Kontsumobidero arte.